Euskararen eta gaskoinaren erabilera sustatzeko, Baionako herriko etxeak hainbat elkarterekin elkarlanean, azokako saltzaile euskaldun eta gaskoin hiztunak identifikatzen dituena afitxak banatu ditu, identifikazio azkar horren bitartez erabilera errazteko. Arratsaldeon ikusentzuleok, gaurko saioan aipaturiko gaiaz gain, gaur bertan Maitaldiaren edizio berri bat hasten da, biarritzen horren harira Frank Dolosor lankidea Tijimaran den koreografoarekin mintzatu da. Ongi etorri parraldearen orenera. Topa Malaua behitzasten eta bihar Baiona Perpignan erat doala lapurtarrak. Indartsua aritu ziren azken denboraldian finalerdietara ino helduz eta laugarren tokian sailkatuz, artik prestaketa bileiak galdu dituzte, Miarritzeko Oksitanako Tolosaren kontra, plaza biziki zaila dute, Perpignanek segitzaile biziki sutsuak baititu beti, eragin handiarekin markagailuan ere. Creo que ningún equipo de top 14 es fácil hoy día. Top 14 es muy duro. Vamos a ir partido a partido tratando de hacer lo mejor, la mejor performance en el partido y nada, veremos. Jokalariak pozik, Tom Spring Donapaleuarrak bi udaberri gehiago egin emaititu Abironen, kontratua luzatu diote ere Gregori Pata managerari, egun hauetako zalantzen eta urduritasunaren ondotik lasaitasun pixka bat orain. Tratamos de nosotros los jugadores de estar concentrados en lo que podemos controlar, que es la parte del juego, y contento por él. Orain helburua lehiak irabaztea etxetik kanpo ere, Baiona Perpignanerat doa hitzordua larunbatuntan arratsaldeko 3:00. Egun berezia izan ohi da larunbata Baionan, azoka eguna, eta euskara eta gaskoina plazara jalgi daiten herriko etxeak, hainbat elkarterekin elkarlanean, lekuko bi hizkuntzen presentzia karrikan areagotzeko ekimena abiarazi du. Eskoletan egiten den irakaskuntzatik haratago, helburua euskara eta gaskoina frantsesaren neurri berean karrikan biziaraztea dela dio. Azoka horretarako leku aproposa dela eta horregatik herriko etxeak ekimen indartsu bat sustatu nahi izan duela. Eta herriko etxearen proposamena jada 30 ekoizletik gora onartu dutela, gehienak euskaldunak, 3 inguru gaskoinak, eta hauek guztiek euskaldun edo gaskoin hiztun modura identifikatuko dituen afitxa bat izango dute. Fait apparaître notamment un QR code que afitxa horrek QR kode bat izango du non hizkuntza ikasten ari direnek edo ikasi nahi dutenek hainbat hitzeko zerrenda bat aurkituko duten lehen hitz horiek euskaraz edo gaskoinez egiteko. En basque et en gascon. Euskara eta gaskoinaren alde lanean diharduten elkarteek biziki ongi hartu duten proposamena da hain justu. Jadanik hizkuntz politikaren egoera ikusita badakigu ez dela aski ikastea eta praktikatu behar dela, eta hori hemen falta den gauza bada, toki batzu, nun praktikatzen aldugun euskara bai euskaltzarek, eta guk aekan partikulazki gure ikasleek ikasten dute, baina azkenean gelditzen da klasean eta klaseko inguruko gauzetan eta olako guneak erosketak egitea bi hitze jaite euskaraz, hori lehen urratxetik hasten aldira, eta hori bikaina da guretako. Eta atxemaitu aspaldi egin beharriko zerbait zela, gu ere ahitu gira ikusi zenbat euskaldun bazen saltzaileetan, eta hori identifikatzea eta biziki untsa da. Arnazgune berri bat izaitea Baionan positiboa ikusten du. Bitxoko elkarte bezala, gure helburua hori da, euskararen hedatzea, hori da lehentasuna, eta hortan ere sartzen gira historia hortan, zenta lagunbota guziez, idekitzen dugu, merkatu bukatu eta gero, izan dadin aperitif txipi bat hartzeko leku bat, eta leku hori euskaraz, bitxokon euskaraz egiten ahal da. La langue, le basque ou le gascon ne sont pas langues réservées à l'aise, c'est-à-dire à cantar. Hizkuntzak, euskara eta gaskoina kasu ez direlako ikasgelako hizkuntzak, edo etxeko hizkuntzak soilik, eta ekimen honen bitartez aukera ematen duelako bihotzeko, familiako edo ikasi nahi den hizkuntza hori hitz egiteko. De parler la langue de corps, la langue de famille ou la langue qui veulent apprendre.
Eta bihar bertan zein larun batero izango dugu parada, kalitatezko produktuak erosteaz gain, gure hizkuntza erabiliz eta sustatuz egiteko. Miarritzen eta Euskal Herriko 17 herritan Maitaldia nazioarteko dantzaren festivalaren 35. edizioa hasiko da Ortzirala Ratxontan. Taulen gainean, Malanden baletan, La Chambre d'Amour obra honekin, Thierry Malanden koreografoak urte baten buruan erretirua hartuko duelata, Duramen dela ordena, Miarritzen landu zuen lehen lana berreskuratu nahi izan du, bere ibilbidea molde berezian begiratuz. J'ai fait ce que j'ai pu. J'espère que ça a plu et j'ai été content de pouvoir le faire ici à Biarritz. Humiltasun handia, naiz eta 25 urtez, Le Cid, Le Carillon, Sigal, Magnifique, edo Marie Antoinette bezalako 90 bat baleta zuzendu dituen orotarat. Talde lana, inspirazioa bilatzen beti, eta erronken artean, decepziorik ez sortzea publikoarengan. Ça dépend de la relation que vous avez avec le ciel, c'est tout. Zeruarekin nolako harremana den hori omen da sortzeko gakoa, doaina ez da esplikatzen, bidea malkartsua izaten da zailtasunekin, aktualitatea segitzen du inguruan zer gertatzen den zaindu behar delakoan. Eta lorpenen artean, Miarritze dantzaren hiriburua bilakatu dela. C'était la volonté initiale de Didier Borotra et Yakash Beberi il y a de nombreuses années, il y a au moins 35 ans. Hiriko hautetxien nahia izan zen duela 35 bat urte, geroztik auzapez guziek segida eman diote 50 lagun biltzen dituen proiektuari, deneratu 22 dantzari, orain arrakastaz gozatzen du ikusgarriak maiz eskaini behar izatea, hastapenean atik publikoa mugatua zen biziki. Quand on est arrivé ici, la première fois, il y avait 300 personnes. Irudietan La Pastoral duzue, 2019an eskainia, dantza zerrote da xuxen. C'est une façon de s'exprimer sans parler. Adirazteko moldea da, mintzatu gabe, dantzak salbatu zuen gaztea zelarik, errealitatetik ies egiteko moldea izan zen, ies edo amets egiteko, dantza berritzere Miarritzen, La Chambre d'Amour bertsio berritu hau, gaur gauean eta bihar gauean 9 gardu midi aretoan. Jaun Andreak izan utza eta asteburuan